Kaixo, ni Eixan Beloki naiz, FP bidazoan ikasten dut, bat IE2 gelan, eta orain gaur egin dugun esperimentuari buruz hitz egingo dut. Lehenik eta behin, motorrek nola funtzionatzen duten ulertzeko egin dugun esperimentua esplikatuko dut. Hasteko, motorearen bobina sortu genuen paper biribildu baten bidez, 15 buelta emanez ondoren. Gero, egur batean bi tira fondo sartu genituen, eta beste bi kobre puska hartuz eta lijatuz, aurrekoak bezala, bobinaren ertzak lijatu genituen, eta esperimentuarekin bukatzeko bi kobreak bobinarekin elkartu genituen, eta beste bi kablerekin ere berdin egin genuen. Horrela, motoraren barruko simulakro bat bezala egin genuen. Beraz, esperimentuaren montaje esplikatu ondoren, motorrak nola funtzionatzen duen esplikatuko dizuet. Motor elektriko batek energia elektrikotik mekanikora pasatzen digu, hau da horretarako balio du. Eta hau nola egiten du, kanpo magnetikoen interakzioen bitartez. Hau da, lehenik eta behin, korronte zuzeneko alimentazio iturri batera konektatzen dugu motorra, hau da gure kasuan bobina bakarrik, eta horrela korrontea lortzen dugu gure motorran, eta imanek, hau da imanaren kanpoak eta kanpo magnetikoak interaktu egiten dute, eta hola bobina lortzea moitzen dugu. Beraz, imanen polo positiboak eta kanpo magnetikoko negatiboak elkartuz, mugimendua lortzen dugu, eta aldrebes berdin. Orduan, hau izan da dena, espero dut gustatzea eta ulertu izana motor baten nola funtzionatzen duen, eta beste bat arte.